Gaur egun, adimen artifiziala etengabe erabiltzen dugu konturatu gabe. Netflixek telesail bat gomendatzen digunean, Google Mapsek ibilbide azkarrenak kalkulatzen duenean, edo sare sozialek edukia erakustean hor dago adimen artifiziala. Bideo honetan azalduko dut zer den adimen artifiziala, zer motatakoa den, nola ikasten duen, datuekin duen harremana eta zein sektoreetan erabiltzen den. Zergatik den garrantzitsua gaur egun eta etorkizunerako ikuspegia. Adimen artifiziala informatikaren adar bat da. Makinek gizakiaren adimena behar duten zereginak egin ditzaten. Hala nola ikastea, patroiak antzematea edo erabakiak hartzea. Gaitasunaren arabera bi mota nagusi bereizten dira. Ia aula zeregin jakin baterako diseinatuta dago, adibidez, chatbotak, gomendio sistemak edo ahots laguntzaileak. Gaur egun erabiltzen dugun ia guztia mota honekoa da. Bestalde, ia sendoa edo inteligentzia orokorra gizakiak bezala edozein zeregin kognitibo egiteko gai izango litzateke. Hala ere gaur egun ez da existitzen. Askotan pentsa daiteke ChatGPT bezalako sistemek ia sendoa direla. Gauza asko egiteko gai direlako. Testuak sortu, ariketak ebatzi edo xakean jokatu. Baina hori itxura bat besterik ez da. Ia sendoa kontzeptu teorikoa da. Gaur egungo adimen artifiziala ez da biziduna. Datuetan eta algoritmoetan oinarritzen delako, eta beraz ez du kontzientziarik ez da benetako ulermenik ere. Funtzionamenduaren arabera ia simbolikoa dugu, arau programatuetan oinarritzen dena, eta ia subsimbolikoa datuekin ikasten duena. Hala ere, nola machine learning gaur egungo ia gehiena subsimbolikoa da. Adimen artifizialak machine learning bidez ikasten du, hau da, datuak aztertuz eta patroiak aurkituz. Ikaskuntza gainbegiratu datu etiketatuekin egiten da. Erantzun zuzena ezagutzen denean, ariketak konponbideekin ikastearen antzera. Ikaskuntza gainbegiratu gabean, sistemak ez du aurrez emandako erantzunik eta datu artean patroiak bilatzen ditu. Adibidez, bezeroak portaeraren arabera taldekatuz. Errefortzu bidezko ikaskuntzan sistemak proba eta errorearen bidez ikasten du. Sariak edo zigorrak jasoz. Metodo hau jokoetan eta robotikan erabiltzen da. Azkenik, deep learninga sare neuronal sakonetan oinarritzen da, eta funtsezkoa da irudiak, ahotsa edo testua ezagutzeko. Adimen artifiziala sektore askotan erabiltzen da. Industria sektorean, mantentze prediktiboa eta kalitate kontrol automatikoa egiten dira. Osasunean, diagnostiko pertsonalizatuak egiteko erabiltzen da. Merkatarazitzan, produktuak, gomendioak eta bezeroen segmentazioa egiten dira. Iak ez du bakarrik funtzionatzen horretarako teknologia gaitzaile digitalak behar ditu. IoTak, sentsoren bidez datuak biltzen ditu. Cloudak konputazio ahalmena ematen du. Big Datak datuen analisia albidatzen du. Blockchainak segurtasuna eskaintzen du. Eta realitate areagotuak eta virtualak simulazio eta prestakuntzarako erabiltzen dira. Ia burbuina da, baina teknologia hauek dira gorputza. Adimen artifiziala hainbat programazio lenguaietan garatzen da. Gehien erabiltzen dena Python da. Erreza delako eta liburutegi asko dituelako. Beste batzuk R, Java, C++ edo Julia dira. Adimen artifiziala gaur egun funtsezkoa da, eta etorkizunean are garrantzitsua goa izango da. Iak ez ditu pertsonak ordezkatuko, baina bai erabiltzen jakiten ez dutenak. Horregatik garrantzitsua da adimen artifiziala ulertzea, ez soilik erabiltzea.